Oraintxe Txingudi Institutuko kideen txanda iritsiko da, 2 proiektu komunitario aurkeztuko dituzte, eta lehen proiektua memoria historikoari buruzkoa da, eta Gurutze Diezek, Asier Ortegak eta Javier Etxebarriak aurkeztuko dute. Hasi horretik, hemen falta dira 2 pertsona, segura eski gainera bi proiektu hauen pertsona garrantzitsuenak, baten izena ja aipatu da lehen, Aiako Arria Gaztelumendi, eta bestea da Aitxolo Laiz, Gorputz hezkuntzakoa, eta bi hauek hasiera batean bultzatu zuten bereziki proiektu hau, memoria historikoaren inguruko proiektua. Nire ondoan dago Asier Ortega, Gurutze Diez, bi hauek dira gizarte mintegikoak, ni musika mintegikoa naiz, eta erakutsi nahi dizugun proiektuak dira mintegien ezberdinetako lankidetzan aritu garelako. Eta, gure proiektuak guztiak aurkitu itzazkezu helbide honetan, txingudibatxei.neten, hori da gure ikastetxeko web horria, eta hor barruan proiektua daukagu. Eta hemen agertzen dira bi haue, baina baita ere beste proiektu gehiago ere bai. Txingudien ze ezaugarriak ditugu proiektuak erabakitzerakoan edo aurrera ateratzerakoan. Lehendabizioka euskal dimentsio bat izan behar dutela. Herriko elkarteekin harremana izan behar dute, zeren ez da bakarrik gure ikastetxean barruan geldituko den gauza bat, baizik eta plazaratu nahi ditugun proiektua dira, eta baita ere noski kanpotik laguntza jasotzeko prest gaude, eta herriko erreferente aniztasunak izan behar dira proiektu honetan lantzen diren gaiak. Proiektuak gauzatzeko gorputzeko bide ezberdinak hartu ditugu, ez dakit denbora izango dugun bukaeran, baino bestela aurkeztuko dizugu Kutxa Magiko proiektu bat. Eskidetzakoa gero aurkeztuko dute eta hala ez bazan eta Irungo emakumeen aztarnak. Eta orain aurkeztu nahi dizueguna da, proiektu komunitarioa Oroimen historikoa. Nondik etortzen da proiektua? Proiektu hau ja hasi zen martxan duela 2 urte. Eta ia esateko hasi zen 2 toki ezberdinetan eta aldi berean. Alde batetik udalan, eta bestetik gure ikastetxean. Gure ikastetxean konturatzen ere ginen, ikasleek ez zekitela ezerrez gerra zibilaren inguruan, Irunen gauza oso larria gertatu ziren, eta ez zekiten ezerrez honen inguruan. Eta aldi berean, udaleko kultur saietik, bazuten zerbait egiteko asmoa, baina ez zekiten nola bideratu. Udan elkartu zituzten Irungo ikastetxeko irakasleok, eta hasi zen proiektu bat aurrera ateratzen. Lehendabiziko urteko proiektua ikastetxean deitu genion memoriarik gabeko kaletatik memoriadun kaleetara, zeren kale batzuk badakigu nola ditzen diren, baina ez dakigu nondik etortzen diren izen guzti horiek. Herriari zerbait eskaintzeko asmoa genuen, eta egon ginen hitz egiten, talde honetan sartu ginen irakasleok, eta zer egin dezakegun, zer ekoizpen bat lortu nahi dugun bukaerarako, eta buratu zitzaigun, gero ikusiko zuen bezalaxe, kamiseta batzuk egitea. Bilatuko ditugu leloa, bilatuko ditugu edo sortuko ditugu irudiak, eta horiekin zerbait ateratzea. Eta tailerrak izan genituen, gerra zibila landu genuen tailer ezberdinetatik. Gizarte noski, baina baita ere bertsoen aldetik, euskal literaturatik, euskal musikatik, eta elkartu ginen zerbait ateratzeko horren inguruan. Eta aurtengo proiektua izan da 100 urte atzera, 100 urte aurrera. Eta ez luzatzeko gehiegi denborarekin,
pues hemen aurkezten dizue, bueno, hemen daukazue, pues hori, ze ezaugarriak izango dituen, pues aurten landu dugun proiektu hori. Memoria historikoaren proiektua CITES badaukagu eta beste CITES guztia bezalaxe erabat irekita dago. Nahi duzuena pues hemen aurki dezakezu eta aurkitzen ez duzuena pues jarri zaitezkete gurekin harremanetan eta prest gaude dena partekatzeko zuekin. Bueno, pues hementxe daukagu, pues hori, aurrekariak eta zorrera, baina igual nahi baldin baduzu Asier. Bai, bueno, egunon. Bueno, ja, aurkezpena Jabik egin du, baina, bueno, berak esan du, alde batetik, udaletxetik eta bai, institututik, bueno, nahi genuen zerbait egin memoria historikoaren inguruan, eta, karo, guk kezka bat geneukan, ze, bueno, gero eta normalagoa zan, entzutea ikasleen artean, mutilen artean, gainera, ba, bueno, mezu batzuk, ba, Viva Franco, ez dakiz zer, baina, haik, badakite zer esan nahi duen esatea Viva Franco. Euskal Herrian, Irunen, badakite? Ez dakite. Orduan, bueno, hausnarketa bat egin genuen, eta oroimen historikoa lantzen genuen DBH-en, ez. Eta gizarte mintean betzaten genuen, bueno, batxillergoan bai landuko dutela. Batxibin, selektibitaterako lantzen da, eta gainera lantzen da, unitate asko dira, frankismoari buruz 3 unitate ezberdin, lantzen da, nahiko sakonki. Claro, batxillergoan, gure ikasle guztiak batxillergora ez doaz. Orduan, guk uste duen oroimen historikoa guztiontzat zela. Orduan, hausnarketa horrekin, bueno, planteatu genuen duela 2 urte, hori, proiektu bat, eta proiektuaren garapena orain ez dut azalduko, 21-22koa, horrengoa bai. Baina hori, Jabik esan du, azkeneko produktua zan, bueno, sudadera edo kamisetak sortzea, ikaslek sortu zuten, bueno, irudiak, bertso batzuk, ez dakit zer, Oregon ginen lan egiten, eta atera ziren hemen, bueno, kamiseta batzuk ekarri ditugu, hemen, sudadera, batzuk. Egin ziren. Bai, egin ziren. Hau, bueno, ez dut esan, DBH laun, pentsatzen dugu, bueno, DBH laun ze, helduagoak dira, ez aian DBH batean lantzea, posiblea da, baina ez genuen ikusi argi nola. Egin zan, eta, bueno, azkeneko valorazioa zein izan zen. A ber, guk hau ikaslei, aurkeztu genien, eta behin aurkeztuta lehenengo galdera izan zen. Hau notarako da? Eta, hau zan gainera, duela birtu izan zen, batez ere tutoritza orduan egiteko, eta, bueno, gizarteko ordu batzuk ere hartuta, baina, bueno, zan, alako gauza bat, orduan, ja, behin esan da, ez notarako ez da, baina, asko deskonektatu, beste batzuk ez, beste batzuk izugarrizko lana egin zuten, nik uste oso ondo atera zen, baina hori ere ikasi genuen. Orduan, kurtso honetan zer egin dugu? Planteamendua oso antzekoa izan da, bueno, tailer batzuk, jarduera batzuk egitea, eta bukaeran produktu bat, baina orain produktua ez da izan sudadera bat, edo kamiseta bat, baizik eta denbora lerro multidimensionala. Maten du, bueno, gauza atomiko bat. Gero orain ikusiko dugu adibidea. Baina ere planteatu genuen, a ber, notarako da? Bai, notarako da, planteatu genuen. 3. ebaluazioan, gizarteko notan pisua eukiko du, baita balioetikoetan ere, 2 ikasgai horietan. Orduan, nola planteatu genuen? Jarduera ezberdinak. Hau ez da bakarrikan institutuko gauza bat, kanpoko laguntza izan dugu alde batetik udala, izugarrizko laguntza, gero jarduera bat ikusiko dugu, udala kantolatuta, eta Irungo 2 elkarte memorialistak ere sartu dira, Kepa Ordoki elkartea eta Nikolas Gerendian elkartea, biak sartu dira proiektuan. Orduan, kanpoko laguntza eduki dugu, beraz, institutua ez da uarte bat edo burbuil isolatu bat izan.
ja, aprobetxatuket, zein zan udalak antolatutako jarduera, Escape Street bat, Escape Street, Escape Room ez, Escape Street, kaletara ateratzeko. Zakit, hemen argazkiak egongo diren, hau da, tikitokina, behian edo. Bueno, Escape Street, azkenean, zer egiten zuten ikasleek? Kaletara atera, Irungo kaleetara, eta udalak, monitore batzuk kontratatu zituen, eta monitoreekin proba batzuk egiten zituzten, eta proba horiek lotuta zeuden Irungo historiarekin, batze gerra zibilarekin, hori ikusten izugarrizko lana egin du udalak hau antolatzen. Argazki zaharrak identifikatzeko gaur egun, zelekoak diren, arrazionamendu kartillak, salbokonduktua lortu, muga, nola pasa, egiazko testigantzak. Orduan, horrela, bueno, orain zaten bezala, gamifikatzen dugu ikasketa, baina frivolizatu gabe, azkenean, da gauza serioa, eta nik uste seriotasun hori, bueno, transmititu egin da. Hori alde batetik, hori da, udalak antolatutakoa, eta oso ondo egon da. Adibidez gero, Kepa Ordoki elkartea ere etorri da institutoa, eta erakusketa ibiltari bat instalatu zuen, gure aretoan. Hori, hemen, deportazioa bidasoan, erakusketa ikusi den gure aretoan antolatu zuten. Orduan, hori, kanpoko elkarte bat etorri izan. Eta hortik aparte ere, antolatu genitun 6 tailer. Gure asmoa zen, 6 tailer. Ongi, bueltak emat ezakitzer, 6 tailer egingo ditugu. 3 guk emango ditugu, nik, Javi eta Aiako, hemen ez dago. Eta beste 3 tailerrak, Ilunabar bertso elkartea, eta gero bi elkarte memorialistak, Kepa Ordoki elkartea eta Nikolas Gerinen elkartea. Eta nolakoak ziren tailer hauek, 2 orduko tailerrak eta 6ak ordu berean eman ziren. Nola ordu berean? Bai, ze ikasleak, haien lehenengo bete beharra zan 6 kideko taldeak osatzea, eta kide bakoitza tailer batera. Juntzen, hor ikasi, eta ikusi, eta ekarpenak eta aportazioak hartu, eta gero taldea bihurtuko da, eta orduan, jasotako ezagutzarekin, denbora lerro multidimensionala osatzen zuten. Eta orain, erakutsiko dugu denbora lerro multidimensional atomiko hori. Aldez aurretik, ikaslei egin gero azalpen txiki bat, eta mentxe daukazue aurkezpena. Zintzilikatu daukazen, nahi bat dana ikusi. Zuek ikusi dezakezue, zen aldez aurretik azaldu behar genuen zein zen proiektu honen. Ez da, hau egin behar dugu, eta hemen agertzen da, zein den proiektu honen filosofia, gure abiapuntua zein izan zen, ikasegoera zer den beraiek egin behar zutena, eta hemen ja sartzen dugu baitare, lehen aipatu den baitare, kompetentzia digitalaren atala. Denbora lerro bat egin behar dute, noski horretarako daude aukera ezberdinak, egin dezakegu kartulin batzuekin, edo egin dezakegu tresna digital batekin. Aurkitu genuen tresna digital bat, baina tresna digital hori ingelesez zegoen. Eta YouTubeen bazondela tutorial batzuk, baina erderaz. Eta betiko historiarekin, orduan hori murrizteko gu geu sortu genituen gure tutorial propioa, euskeraz, eta horrela zeia, esaten genien begirazatu, hau da, erabili behar duzuen tresna, guk ez dizuegu erakutsiko nola funtzionatzen duen tresna hau, baina horretarako dituzue bideotutorial hauek. Beraientzako oso erosoa den ikasteko tresneri bat, YouTubeko bideotutoriala, baina oraingo honetan euskeratuak, hori guk hartu genuen lan hori. Eta nolakoa den tresna hau, oso bisualki oso polita, eta gainera tresna honek dauka beste abantai bat. Eta da, bihurtu dezakegula joku bat. Osea, ikasleek egiten dituztela gauza pilo bat, baliabide pilo bat sartzen... Nora joan zaigu hau? Bestela, gaurko aurtengo proiektuan sartu eta hor ja badaude adibideak.
baino hau prestatuta genuen eta barkatu, Bai, hemen klik ematean, teorian, baina bueno. Bueno, bestela hori da. Gaur egungo. Bueno, eta tresna honek sortzen ditu denbora lerro batzuk 3D formatuan, hemen adibidez. Bai, behan daude, hemen. Hemen, hau da. Bueno, hau dira argazkia barkatu. Behan dago. Baita ere, hemen, kontinu. Vale, jazta, hau Hemen ikusten da, nolakoa den. Betiko denbora lerro bat, non hemen ikusten dugu azpikaldean denbora lerroa urteak, eta hemen zintzilekatzen ditugun gauza ezberdinak. Hemen ikasle batzuk osatu zuten Kepa Ordoki personaiarekin. Klikatzen baldin badugu honetan, ikasteko, hemen agertzen zaigu ja informazio pixka bat gure ikaslea sartu dutena Kepa Ordokiren inguruan. Eta kanpoko estekak. Eta hemen horretaz aparte daukagu loturak eta hori. Bisualki zergatik da polita, zen hau ikusi dezakegu beste formatu batean. Eta hemen behartzen genituen baita ere ikaslei, ez bakarrik finkatzea estereotipo maskulinoak edo zen maskulinoak, bezik eta gerra zibilan ere bai, emakume pilo bat kriston lanak edo gauzak egin zituzten eta aipatu behar genituen proiektu honetan. Eta hemen agertzen dira. Eta gainera, tresna hau esaten dizuet baita ere balio duela joku bezala, zen badaukagu aukera bat, non ikasleek ateratzen zaizki horrelako argazkiak edo horrelako testuak, eta test moduko galdera batzuk egiten zaizki, eta horrelaxe balioa zaizkie bir pasatzeko gai hau. Gauza bat oso garrantzitsua ere, orain aipatuko dut, alde batetik daukagu proiektu hau. Aurten izan da, hori, gizarteko orduetan eta baliotikoen orduetan. Baina proiektuak ez du zentzurik, ez baldin badaukagu oinarri akademiko minimo bat, eta horregatik ere, gurutze, prestatu du gizarten emateko unitate didaktiko bat. Unitate didaktiko hori gabe ere ez da ulertzen. Bai, ikasturteen honetarako topatu ginen, arazo batekin, eta izan zen mintegian, nola txertatu memoria historikoa gure ikasgaian. Izan ere, 4. mailan ematen da aro garaikidea eta da oso zabala. Sartzen dira 19 eta 20. mendeak eta edukin aldetik asko da, eta beti kendu behar da gauza asko. Orduan, hor sortu zen arazo bat, eta erabaki genuena izan zen kentzea gai bat, eta izan zen industria iraultza, eta 4. mailan eman beharrean, eman genuen 3. mailan, zergatik badago gai bat dira sektoreak. Orduan, txertatu genuen industria iraultzan 2. sektorean, eta ja horrela izan genuen, balazio erdi edo gehiago, emateko gure ikasgaian 2. Errepublika, Gerra Zibila eta frankismoa. Hori guztia lotu genuen 2. Mundu Gerrarekin, eta horrela ja izan genuen ikaslek izan zuten ideia orokor bat gero txertatzeko memoria historikoa. Eta zorionez, ja urrengo ikasturtean hori ez da izango arazo bat, izan ere kurrikulum berriarekin, aro garaikidea emango da 2. zikloan. Orduan guk antolatuko dugun izango da ematea 19. mendean 3. debiatzen, eta ja 20. mendea 4. debiatxo osoan, orduan ja izango dugu denbora guztia hobeto lantzeko, eta oso ondo etorri zaigu. Eta bihurtuko da datorren Bai. ikasturteari begira bihurtuko da proiektu komunitario batean. Orduan hau, datorren ikasturtean ja izango dugu urte osoko proiektua, zeren hau ez dugu ezan, hau bakarrik lantzen genuen 4. debiatzen, baino bakarrik azken 3 hilabetean, eta orain proiektu komunitario ikasgai berri horrekin eta kurrikulum aldaketa horiekin, orduan bihurtuko da proiektu komunitario bat, urte osoan garatzeko,
Eta, bueno, ez nuen bukatu nahi lehendabiziko proiektu honen aurkezpena azken zatitxo honekin. Ikasleek baita ere landu dute hau balioetikoan, filosofia irakaslearekin, eta egin dute imaginazio ariketa bat. Vale. Hau horrela zegoen Euskadi duela 1 urte, gaur egun guztiok badakigu nola egon den, eta orduan bota dizkigu galdera batzuk. Vale. Eta euskera nola ikusten duten mendik 1 urte barru. Eta sortu ziren talde batzuk, solasten, ikusten zuten modu ezberdinetan, eta bueno, hemen zintzilikatu ditugu, ikasleek komentatzen zituzten gauza batzuk, badakigu euskara hizkuntza gorabehera handiak izango dituela, baina gaur egun gurekin jarraitzen duen altxor bat da. Egia da, gazten artean toki batzuetan galtzen ari dela, baina ez dut uste bera galera iritsiko denik. Ez 100 urtetan behintzat. Bueno, horrelako komentarioak egiten zituzten. Baita ere, teknologien inguruan, nola ikusten duzu teknologia, nola ikusten dituzu eskubideak. Eta esango nuke, Frantziako gobernua evoluzionatuko dela eta beltzak frontera pasatzen utziko dietela. Bueno, bakitzu Irunen oraintxe bertan daukagu arazo polit bat, mugarekin, turra pasatzeko ireki zizkiguten 12 orduz zubi bat, eta turra pasatu ezen pronto berriro itzi ziguten. Bueno, horrelako kezka baita ere daude zorionez gure ikasleengan. Eta honekin bukatu nahi genuen proiektua, lehendabiziko proiektua, memoria historikoarena.